egin duguna da, herriz herri eta eskualdez eskualde, herri libre baten barri emon, alegindu eta animatu herri libre bat batzordeak eta eratzen, eta ekainaren 7 deialdia luzatu danok Bilbon alkar topatu daigun. Danok dakigu, nik uste, ja burujabetza osoa lortzeko bideo prozesu badala, eta prozesu horretan, bai aldian ere herri erakustaldiak egon behar dirala. Eta hain zuzen be, hori da gure duguna egin ekainaren 7. Herri errotasun bat, ez? Herri sentimendu bat, loraldi bat, baina baita be beharren nahi bat, zerera plazara ekarri, barriro, hortxe denok elkar topatu daigun, eta aldarri bat ozen batera eta bestera zabaldu daigun. Eta da, herri bat garela eta Euskal Herria garela. Eta nahi dugula gainontzeko herriekin parez pare parau, arro gaudela gure izaeraz, badugula gure hizkuntza, gure ohitura batzuk, baditugula hainbat elementu herri egiten gaituztenak, eta badugula herri begirada bat baita be. Eta guzti hori aldarrikatzeko eta batzuri eta bestei izateko erabakitzeko eskubidea plazan dagoela, erabakitzeko eskubidea garrantzitsua dela eta erabakitzeko eskubidea gauzatuta ikaritu nahi dugula, hori da azalduko duguna ekainaren 7 Bilboko kaletan. Badago jendea, ez, igual galdetu dozkuna, hau zer da girotzeko eta bar da, gure erantzuna simplea da, ez, guk eragin nahi dugu. Baliatu nahi dugu ekainak 7, hor egon daitezkeen adostasunak, egon daitezkeen harremanak, egon daitezkeen gure lurraldeetan burujabetza osoaren prozesu horretan lorpenak eta bar, horiek auspotzeko, laguntzeko, eta baita be, kalean adierazteko argi, gure eskuk bere hasieratik esan duena, eta da herritarron garaia dela. Lehenengo eta behin herriko jaietan parte hartzera animatuko neukez. Herri libre bat ez dago, herrian bertan lana, ekimenak eta horren atzetik dagoen lan guztia hainbat herritarrek egiten espadabe. Alandabe eta behin herriko jaiak ospatute, txarra ez, Bilboko bidea hartu eta era batera edo bestera Bilbon ezin basari egon ere, aldez aurretik egin behar dan hainbat lanetan eta egingo diran hainbat ekintzetan parte hartzera gonbidatzen zaitut. Eta beti esan dugun moduan, herri libre bat izan nahi da bena, gure zain dago. Eta Bilbon horren adierazle izango gara milaka eta milaka lagun hantxe elkartuko gara.